Basoko frogak hasi dira eta terminaleko ikasleek filosofiako azterketa pasa dute gaur. Seaskako ikasleek lehen egun hau baliatu nahi izan dute basoko azterketa ere euskeraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan basoa euskeraz pasatzeko eskubidearen alde Baionan egin duten mobilizazioa aipatzeaz gain, Lapurdiko arraun taldea arituko zaigu Nerea Olaso lankidea. Ongi etorri Parraldearen orenera. Basoko azken fasean sartuta filosofiako azterketa egin dute gaur terminaleko ikasleek. Aurten Seaskako 128 ikaslek basoa egin behar izan dute. Gaurko froga dela eta basoko azterketak euskeraz egiteko eskubidea aldarrikatu dute Baionako Bernat Etxepare lizeoaren atarian. Nik uste hemen denak erosoago sentitzen gira euskararekin, eta beraz euskaraz pastea obitxiki nuke. Irakasleek nabarmendu dutenez basoari dagokion erreforma berriarekin atzera baizik ez dute egin. Eta oino egoera hori areagotatu da azken urteetan erreformarekin. Lehen hainbeste bataila borroka eman dira onartarazteko euskaraz konposatzea, kausitu zen hainbat gaietan. Borroken bidez, hori erran behar da, hemen ikasleak eta anitz implikatu ziren hortarako. Eta erreforma horrekin arrunt gibeleat joan gira, ez dute gehiago posibilitaterik azterketa ofizialetan konposatzeko euskaraz. Beraz, gibeleat joan gira eta hori nahi dugu salatu. Mobilizazioan parte hartu dutenen artean Nekane Artola presente egonda. Euskal Herriko ikastoren elkarteko Koldo Tegitu lehendakariaren lekukoa hartuta. Basoa egin behar duten ikaslei elkartasuna adieraztera etorri gara eta nik uste gainera atzera pausoa dela, lehen euskaraz egiteko aukera bat bintza bat zuten, idatzizko egiteko aukera bat zuten, gaur egun eta ez da ulergarria, ezin da ulertu 21. mendean oraindik horrela ibiltzea eta beraien eskubidea aldarrikatzera etorri gara eta borrokan jarraituko dugula adierazteraz, basoa euskaraz egiteko aukera izan dezaten. Brebeta euskeraz pasatzeko eskubidea lortuta, basoari begira heldu den urterako Hezkuntza Ministerioarekin negoziatzeko itxaropena dute. Donibane Ziburuko traineru estropadaren 31. edizioa aurkeztu dute larun batean jokatuko da bandera ETE Ligan emakumezkoak eta KAE bat ligan gizonezkoak. Berezitasun gisa, lehen aldiz iparraldeko talde bat bigarren mailan arituko dela. Helburua mailari eustea da bai, baina azken emaitzak ikusita amesteko aukera ere bai izan ere Euskadiko txapelketarako klasifikatu dira. Euskadiko txapelketa sartu girela, borrokatu gira ere eta lehiakor izan gira hor San Juan eta Santurtziren ondoan ibili garelako, eta esperantza handiarekin hor ongi lehiatzeko RC bat maila hortan. Asteburuan lehen estropada etxean izan da gogotsu sasoina eta liga hasteko. Zinez amets balitzateke, ja baditugu bi ikurina RC2 mailan irabazitakoak eta etxean ditugunak, eta hor kriston ametsa litzateke KAE bat ligan hor bigarren mailako ikurina hori etxera eramatea, baina momentuz amets bat da eta zangoak hemen lurrean ditugu, orduan lan eginen dugu eta gero ikusiko zateatzen den. Lapurdiko arraun taldearen aurkezpen ofiziala ere eginda. Eta ikusiz neguko estropadak eta neguko emaitzak aski honak. Espero dugu ligan emaitza hona lortzea eta ez da erresa ligako lehen estropada etxanitea. Presio bat gehiago sortzen du bai, beraz ikusiko. Entrenatzaile berria dute Joseba Fernandez ezaguna eta bultzada ere eman dio taldeari. Euskal Herrian ez dira gutxi sukalderik ez duten ostatu txikiak eta ondorioz, eien bezeroei jana eskentzeko arazoak dituztenak. Horietako bata Baionako Zamai ostatua eta bertako buruak Sebastian Agerrek bokaletan pasteurizatutako jana saltzeko autua egin zuen. Niko eta berna hemen erosin ilaik, etzen esukalerik. Ordina nintzen petxamentukan nulaz, ahal nin janazten gentik klientak hemen eguerdiz, eta ordin atzamanin jarritzen jatetxe batek egiten zin proteoak ora, eta ordin hasi naiz berekin. Urte baten buruan miarritzeko enpresak itxi eta bere burua zerbitzu gabe topatzean,
bere kabuz egiten hastea erabaki du berriki. Ene langile bat xerrutxai bat da sukeldari ere, horienarentzat proposamentu egin duten xerrutxariari, nahi zinez hasi gurekin bokalean egiten. Hau guztia egin alizateko, Aierrako Atelier de Ramuntxora joaten da hilabetean birritan, beren platerak prestatu eta pasteurizatzera, baita berriak sortzera ere. Honek ere prozesu luzea eskatzen baitu, batez ere errezeta batek higienearen pasteurizazioaren eta iraungitze dataren ikuspegitik bete behar dituen baldintzei dagokionez. Atxarrian guk galtu egiten dugu, al-higiene o serviz veterinaire, errezeta igorten dugu. Eta berek, agabustu bat emaiten, erraiten, zomat denbora, zomat bero, eta gero, hostia ere, zomat denboraz behar den hostu, eta hori lehenik behar du la validazion, beren validazioa. Honek guztiak lotura zuzena du lortu nahi den iraungitze datarekin. Sebastianen kasuan, 3 hilabete, saltzeko baimena lortu aurretik. 3 hilabetentako behar dugu 10 olako bokal igorri testuarentzat. Harentzat, luze da pixka bat atxarrian, igorte bari maduzu 3 hilabetentzat la DLC, behar da eguki 3 hilabete arabostua. Honek errezeta bakoitzeko 200 euro inguruko kostua du, eta gaur egun berarentzat bakarrik egiten badu ere, inguruko hainbat hotel eta negoziok jada erakutsi diote bere produktuak eskuratzeko interesa. Berak ere begi honez hartu duena. Interesgarri eta logikoa. Leku zumaitetan ikusten duzu bokaleak Parisetik eta orain hatxarria da, mena 2 hilabetez ikusi dugu proposamentuak ukentugu hotel zunbaitetan eta room service egiteko gauan ez bari madire sukaldia ireki eta gure lana hemen egin ez dugu paizenten lanik beharrik guen herrin, nik hori da ene pentsamentua. Alternatiba interesgarri bat eskaintzeko aukera ematen baidio honek sukalderik ez duten negozioentzat modu errexean. Oso aiza da zerbitzatzea, ez dugu platerik behar. 2 minutaz doazten dugu eta gesti da. Oso praktikoa da. Enetzat ez dut sukalderik, joaiteko ere, kanpoan ere ahaldire jaten eta salhe, juna eta merke. Balio du. Eta hau guztia gutxi balitz, Zuberoako eta Euskal Herriko kulturara gerturatzen gaituena gainera. Potx serigrafi zuzulu komerzio bat badu Baiuna txikian, bera da serigrafe eta berak egintu marrazkiak, Sibeoko dantzariak, badira 5 momentuarentzat, hori zen 5 lehenak eta gero lanian aigira beste platerentzat beste marrazki urteko. Dantzari ungurian edo kulture ungurian eskual herrian badugu asko ideia, ordin asko platera beharre ekiko dugu. Dantzatzen duen herria hiltzen ez delako eta ongi jaten duen herritarra hobeto bizi delako. Aurkezpen gutxi behar ditu Gozategi taldeak. 1980ko hamarkadan bere ibilbidea hasi zuenetik, Euskal Herrian gain ibili da taldea triki doinua zabaltzen. Ikusentzuleok Gozategi Kasparneko eztia ikastolaren alde eskinitako kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!